Duela urtebete Euskal Herriko mugimendu feminista deitutako greba feminista orokorrarekin baten genuen eta gaur ere borroka horretan berresten gara. Gaur Gipuzkoako Foru Aldundiaren parean batu gara. Lab sindikatuan urte asko daramatzate zaintza sektore feminizatuko langileak antolatzen eta borrokatzen eta gaur pintura morez urrats moreak marraztu ditugu lurrean, ba, zaintza sistema publiko komunitarioerantz egiten ari garen pausuak irudikatzeko. Kontua da, zerbitzu horiek enpresa pribatuek kudeatzen dituztela, hauek administrazio publikoaren babes ekonomikoarekin kontatzen dutela, eta hortaz baliatzen direla negozioa egiteko ba, lan prekarioen bitartez. Guk labetik aldarrikatzen dugu zaintza langileak gizarte langileekin batera langile publikoak direla, eta horregatik ez dutela zertan jasan administrazioko langileekiko duten arrakala. Horregatik, instituzioei eta Foru Aldundiari exigitzen diegu, ba, zaintza eredu merkantilista eta pribatizatzaile honekin amaitzeko eta zaintza sistema errotik aldatu dezan. Guk ikusi dugu, labetik, borondate politikoa eta elkarlana dagoenean posible, erreala eta egingarria dela zaintza sistema publiko komunitarioerantz urratsak lortzea. Bukatzeko esatea, privatizazioa langileontzako miseria dela, gu langile publikoa garela, eta hortaz, zaintzarekin ez dugula negoziorik onartuko.